Bueno, ni, egin esan 9 urte seminarioan, interno, eta gero, handi joan da gero, magisteritza egin eban, eta gero soldadizka, eta gero bueltan entorri nintzen, 75ean deribura irakasle, eta hor Mikelegaz akartu nintzen irakaskide, eta gero, jantokia esan duzunean, jantokiak egonko esan 8 lagunekoak, maibi batera eginte, han sukaldaritzaren ondoan, eta gero, mai bat zan, esaten genduen mai kultua, Baskari bakoitza zan eskola bat edo bat baino gehiago. Dala akasten ginen, Mikel, orduen filosofia letras ikasten deustun, Ander, Manterola, Josetxu Bilakorta, Txelis Malillos, Rapel Mentxaka, Josune Aristondo, Apata, eta gero kabitzen zen bat edo bi gehiago, harrapatzen joten nintzen beti ara maira, ze, karo, Baskari bakoitza zen klase bat, ze Mikele deustun ikasten daban guztien maire botatzen euskun, eta, karo, Malillos bezan atzean geratzen, Salamankan filosofia egindakoa eta griego irakaslea, gero Ander, beti maixua, isile baian osepinean bere irakatzi politak emoten, eta Rapele bai, da zan benetan mai zoragarria, osea, egun bakoitzean, zera, da han badoko adaz, Mikelen anekdotak, Mikel oso kompetitiboa zan, danean beti bera aurretik eta zera, eta baten gogoan daukate baserriko kontu bat, aterazen maira eta Mikel Antxebe, baserrin ez dakiz da, Anderrek esan hotzen, Mikel, isirik egon nahi manuki baino gehiagik, baserriko dok eta haitite eman bakaz bizio, betite isiok berari berbaiten, baekik horren beste eta, holango agiten gindu zan, sentidu honean eta beti humoretzu danok, eta, baizete zan benetan, suerte bat holako jente aukitea hor mailan eta gero aparte irakasle talde guztia, oso Andoni Erreketxeagorren zuzendaritzapean, benetan giro honean bizik ginen, da asko ikasten genduen gaur artean be.